Zorionak Euskal Herriko mugimendu feministari hainbat eta hainbat urtez egindako lanagatik eta azken urteotan milaka eta milaka emakume kalera atera dituelako. Guztion borraka da, badakigu asko daukagula irabazteko eta horregatik gaude gu gaur ere kalean. Nik eta Euskal Herria Bildukitza ematen dugu orain arte bezala erakundeetan benetako aldaketa estrukturalak emateko lanean jarraituko dugula. Berdintasuna efektiboa izan dadin, benetakoa izan dadin eta ez berdintasun kosmetiko bat. Horregatik gaude gaur kalean eta horregatik animatzen ditugu emakume guztiak egunero borroka egin dezaten.